Eguardion, danoi, eta zer baino lehen, mila esker, gaurko deialdi honi modu honetan erantzuteagatik, halako argazkia ikusita pozik. Izan ere, guretzat gaurkoa mugarri bada, mugarri bat legealdi honetan, eta Usurbilentzat ere mugarri bat izatea nahiko genuke. Izan ere, gure ustez behintzat gaur aurkeztera gatozen proiektua, herri proiektu bat delako. Guk legealdia hasi zenean, legealdi honetan egin asmo ditugun proposamenak, proiektuak, egitasmoak jaso genitun. 4 urte hauetako gure ibilbide horria izaten ari da, eta horietako egitasmo baten esate genuen, hausnartu behar genuela ere Usurbilek garatu beharreko turismo ereduaren inguruan, eta hausnarketa horrekin bat datorren eskaintza bat edo turismo plan bat osatzea. Egia da ez gehala hutsetik abiatzen, aurreko legealdietan, pluralean esango dut, egin bai dira lanak, egin baita lanketarik arlo honetan, eta oso urrutira jungabe, aurreko legealdian diseinatu zen eta martxan jarri zen, seguru asko danok ere ezagutuko dezuen Harria Hitz kultura ibilbidea. Ibilbide hori inklusibo egin asmoz ere aplikazio informatiko bat landu zen, Adi Usurbil aplikazioa Elhuyarrekin batera elkarlanean osatu genuna, baina gure ustez, Usurbilek bat zuen eta badu zer gehiago eskaini eta zer gehiago erakutsi, ez. Eta ikuste genuen, osotasuna falta zitzaigula, proiektu bat falta zitzaigula, nolabaite, puzlearen pieza asko hor genituela, baina pieza guzti horiek josi edo lotuko zituen puzle osoa behar genuela, proiektu oso bat behar genuela, eta batez ere ikuskera bat falta genuela. Eta albalimazan ikuskera eraldatzaile eta berritzailea ere, ez. Eta gure buruari galdera batzuk egiten hasi ginen, zertarako beharrote duen Usurbilek turismo plan bat, zer da turismoa, zer ote dugun erakusteko, zer jende edo bisitari mota ere erakarri nahi ote ditugun, izan ere turismoaz ari ganean, turismoa oso hitz handia da, askotan zer nahitarako erabiltzen den hitza da, eta gaur egun gainera esango nuke, nagusi den turismo ereduaren gatik, ere konnotazio negatiboak ere dituen termino badela turismoa, ez? Gaur egungo turismo eta gehiegizko turistifikazio horrek albo kalteak sortzen dituelako eta albo kalte askotan kezkagarrik eta negatiboak, ez? Eredu inbaditzaile bat daukagu, espekulatzailea ere, turismo onurak ere oso gutxi batzuen eskutan geratzen dira, eta gure herrian, gure hizkuntza euskera ere, bigarren mailako hizkuntza bihurtzen du, ez? Eta hainbat. Eta testu inguru horretan, esate genuen posible, alda, nolabait inertzia eta parametro horietatik at, eta ikuspegi konbentzional hori gainditu dezaken turismo eredu bat eta eskaintza bat osatzea. Eta justu, hausnarketa horretan ari ginela, egin genuen topo Jon Maiarekin. Uste dut Jon Maiak aurkezpen gutxi behar dituela gurean behintzat, Usurbilen. Justu azkenengo egun eta asteetan, hor dabil bere azken lana, bere azken sorkuntza lana aurkezten, promozionatzen, eta beraz gaur ez dator Usurbilea kantu bat gara lana aurkeztera, edo akaso bai. Ja aipatu dezuta. Dakizuen bezala, Jonen jarduera nagusia enborra, bertsolaritza da, baina urteak daramatza ere beste hainbat eremutan lan egiten, eta nik esango nuke
bere ekarpena egin nahian. Bai musikan, kazetaritzan, literaturan, dokumentalgintzan, azken urteetan ere buru belarri itsas kulturan eta horrekin lotutako turismo alorrean ere, sorkuntza arloan egin dituen jarduerak dira, baina beste hainbat arlotan ere aritzen da bere ekarpena egiten, izan elkarbizitzan, integrazioan, euskeran edota giza eskubideen alorrean, izan ere, beretzako lan guzti horiek ere zehar lerro direlako, ez? Eta lan egiten duen eremu horiek guztiak ardatz baten bueltan egituratzen ditu. Gaur egun daukagunaren aurrean, nagusi den sistema eta eredu hauen aurrean, bestelako mundu bat sortzearen aldeko ideia eta motivazioa. Eta hain justu, motivazio horrek ekarri du Usurbilean, motivazio hori gidatuta aritu da Usurbilen azken hilabeteotan udalaren eskariz, eta zue guzti hemen zaudeten askorekin lanean, turismo alorrean ere beste mundu bat posible denaren ideia lantzen, sortzen eta egituratzen. Eta zentzu horretan esango nuke, eskuartean daukagun lan hau, badala lan berritzaile bat, bai edukiz eta bai moldez edo egiteko moduez ere. Eta bai estatu ahal izan dugu turismoa ere aukera bat, palanka bat ere izan daitekela beste gizarte eredu bat sustatzeko eta gainera posible ez ezik beharrezkoa ere badela. Alabaina gakoa da, Jonek esaten duen bezala, argia non jartzen den eta zer den ikusarazi nahi dena eta norentzako. Gainera lan hau testuinguru edo oso urtemuga berezi batean landu dugu. Izan ere, dakizuen bezala, aurten bete dira 650 urte Usurbil herri bihurtu zenetik. Eta beraz, efemeride historiko hau baliatu nahi izan dugu, gure buruari galdetzeko zer den gaur egun Usurbil, zer izan den, zer den, 650 urte geroago zer den Usurbil, ze bereizgarri dituen gure herriak, zerk sortzen duen herri identitatea, eta horiek nola proiektatu nahi ditugun, ez soilik kanpora begira, baita ere nola proiektatu nahi ditugun ere herriari begira. Eta beraz, mugarri hori erabili nahi izan dugu historiari edo iraganari begiratzeko ez ezik ere, eta batez ere, eta bokazio horrekin, etorkizunari begira jartzeko. Eta beraz, gaur aurkezten duguna ez da turismo plan soil bat. Hori bada, hori baino gehiago da. Izan ere, turismo eredu berri horren bilaketak berak, ur sakon eta interesgarriagoetara eraman gaitula esango nuke, eta azken batean, herri identitatearen azterketa, dinamizazioa eta proiekziorako ikuspegi bat ematea bihurtu dira lan honen helburu nagusia. Eta egiari zor, ni uste dut, neurri handi batean ere lortu dugula, gero esango dezuen, lortu dugun edo ez, baina Usurbilgo herriak badu mundu ikuskera bat, bere identitate eta balore propioetatik abiatzen den mundu ikuskera, eta hori da hain zuzen ere lan honen bidez eta proiektu honen bidez balorean jarri nahi duguna eta proiektatu nahi duguna. Beraz, gaurko aurkezpena ez da ezerren amaiera, nahiko genuke izatea herri proiektu baten hasiera izatea nahiko genuke, abia puntua izatea nahiko genuke. Orain Joni pasako diotitza, proiektua bera aurkezteko, eta ostean berriro ere nik hartuko detitza proiektu hau, nola garatu nahiko genukeen azaltzeko, eta urrengo urtean, eta horatu zen, batez ere datorren urtean eman nahi ditugun urratsak zeintzu diren azaltzeko. Orduan, Jon, zurea daitza. Oso ondo.
Bueno, eskerrik asko, agurtzanen. Eskerrik asko zuei, kanpoan nolako eguzki zoragarria inda hemen sartu zeratelako. Lehengo egun batian deitu ziaten Euskadi Irratitik. Entrevista bat nahi ziatelain Usurbilen aurkezterak indua zen turismo ereduari buruz, eta esan nien ez da pentsature hori bakarri falta zain. Turismoai buruz hitzeiten ateatzia orain irratian, ematen nahi naizen latakin, kantu bat gara eta diskua eta liburua, baina bai dala niretzat egun importantia eta zita garrantzitsu bat, ze azkenean hilabete asko izan diamen zuen herrian pasa ditutenak, bilerak egiten eta jendeakin hitz egiten, eta ibiliz eta ezagutuz, eta orduan bai, gaurko eguna nahiko garrantzitsua da, naiz eta Euskadi Irratiai ezetzezan, ez detela nahi erten orain, justu turismoai buruz hitz egiten. Zergatik animatu naizen ni olako abentura batea edo, bueno, agurtzanek eman ditu pista batzuk, ez da, baina aspaldi neukan kezka turismoaren gai honekin, kontraesanak sortzen zizkidan, berak aipatu duen bezala, Pasaian Albaola itxaskultur erakundean ibili naiz urte desenteetan, espedizio famatu hura egin genunitik Apaizako Beto izenekoa Kanadan, eta hor ezagutu ditu turismo egitura ofizialak, turismo politikak, eta baita ere gauzak egiteko modu desberdin bat ere bai, ezta? Eta ondarea ezagutzera emateko modu desberdin bat, eta horrek sortzen ditun kontraesanak, eta gero baita ere bizi izan ditut herritarrek daukaten dituzten errezeloiek turismoaren kontzeptu konbentzional horri buruz, ezta? Nik neuk ere badauzkadanak, turismoa oso estigmatizatua dagoen zerbait da, naiz eta gero danok era batera edo bestera gehienok turista bihurtzen geran urtean zehar, noizbait, ezta, edo gure bizitzan zehar, seguru, baietz. Baina gero guri tokatze zaigunean zenbait gauza ez zaizkigu gustatzen, ezta? Eta ez dugu arrazoiri falta. Baina horri nola soluzio bat eman edo nola alternatiba bat eman, azken urteetan nire buruan egon den kezka bat izan da. Ze kexatu bai, baina zer daukagu guk eskaintzeko, ezta? Hori zan nire baitan zegoen kezka edo dilema. Aurtengo iazko udara eta aurrekoa, pandemia garaiko lehen udara hori, udara atipiko bat izan zen, udara ezoiko bat izan zen, batetik, kanpotik ezintzelako jenderik etorri. Eta bestetik, bizi genuen egoera guztiagatik, zeinak kolokan jartzen zituen orain arte, ia inoiz kolokan egon ez diren hainbat egitura eta hainbat eskaintza, eta hainbat aisialdi modu eta ezta? Pandemia garaiko lehen udara hori, nik ikusi nun aukera bat izan zitekela beste turismo eredu bat proposatzeko, ezta? Ikusirik, orain arte asmatu ditugun hainbat gauzak, munduak izan duen aldaketa honekin, erabat jokoz kanpo gelditzen zirala, ezta? Horrela, animatu nintzen, itxialdi hortan zehar, azken urteetan buruan euskan hainbat ideiari forma ematera. Forma eman eta gero aurkezpen moduko bat egin duen, hainbat
udal ordezkariri eta bar, eta horietako batzuk interesatu ziren, eta horrelaxe agurtzane, beraiek olako zerbaiten bila zebiltzala esan zidan. Eta holaxe animatu nintzen, turismoaren gaian nire proposamena definitzera edo moldatzera. Berak esan duen bezala, nik egiten ditudan gauza denetan, tarteka egiten ditut batzuk, behar bada niri ere zalantza sortzen dizkidatenak, baina egiten ditudan gauza gehienetan saiatzen naiz beste mundu bat posible dela idea hori elikatzen eta sustatzen eta bultzatzen, ezta? Bai bertxotan egiten dudanean, bai idazten dudanean, identitatearen gaiarekin, gure hizkuntza gutxituaren gaiarekin, zein beste hainbat konturekin, saiatzen naiz beti barne motivazio hori presente ondadin ziurtatzen. Eta honetan ere horixe da ni daukadan motivazio nagusia, turismoa hainbat eta hainbat arrisku dituen eremu hau aukera bihurtzea. Hori kontutan izanik, ezagutzen dugun turismoaren idea konbentzionalak, lehen agurtzanek aipatu ditun albokalte ugari dituela, ikusten duguna, inflazioa, espekulazio urbanistikoa, eguneroko bizitzan sortzen diren deserosotasunak, trafikoa zarata, parkaleku falta, espazioen okupazio deskontrolatua, prekarietate laboral handiko sektorea da, ingurumenaren degradazioa, kulturalki inbasiboa da, deskulturizazioa, estereotipatu egiten du, iparraldean ere ikusten ditugun zerak bezala, ezta? Gato bask eta lauburua eta azal asko eta gero mamirik bat ere ez, ezta? Askotan, menpekotasun ekonomiko estazional bat sortzen du, alegia ez da urte osoko zerbait izaten, gurean, bederen, baizik eta garai bati oso lotua eta bar, ezta? Hori iritsi da neurri batian edo bestian gure herrietara, usurbila, ez nuke esango hori horrela iritsi danik, baina Zumaira behar bada bai, eta kostaldeko herrietara errezago iristen da, edo Donostin bertan ikusten ditugun fenomenoak dira hoiek, ezta? Hoiek, prebentzio neurriekin kontrolatu daitezken gauza dira, neurri batean edo bestean. Askotan, ez da udalen eskumena izaten, hoiei nola aurre egin, politika orokorrek erabakitzen dituztelako, guk hemen EAen baditugu gure administrazioak dituen hainbat egitura, Basketur, Euskal Turismoaren agentzia, eta gero eskualde bakoitza berea, askotan mankomunidadeek ere bai, eta bar, eta gero herri askotan udala berak, baina iristen zaizkion materialekin eta proposamenekin osatzen diren turismo bulegotako eskaintzak. Eta ni beti pentsatu izan dut, inertzia handiz funtzionatu dugula, ez da pentsatu dut, beste mundu bat posible dela pentsatzen dugunok ere, zergaitik jarraitzen ditugu hortik datozen inertziak kasik besterik gabe, ezta? Zergaitik ez dugu pentsaten beste erabatera, zergaitik ez ditugu beste eskaintza batzuk osatzen eta ze Euskal Herri nahi dugu erakutsi guk, ezta? Nola ikusten dugu gure burua eta zer da gutaz ezagutarazi nahi duguna? Pintxoak bakarrik? Aizialdi bat konsumozkoa bakarrik? Hori badago. Eta horretaz onuradun direnak ere badaude. Eta politika egiturazko hauek, bere inertzian besterik gabe funtzionatzen ari diren politika hauek eta programa hauek hor daude.
eta hauen atzean dauden lobby guztiak, tour operadoreak, bidai agentziak, eta bar, ezta, horiek denak hor daude. Eta horiei aurka egitea ez da nik proposatzen dudana, ze ez da hori honen helburua, baizik eta alternatiba desberdinak eraikitzea. Turismoa askotan arazo bihurtzen dena, nola bihurtu aukera. Gauza dana dira onak, txarrak izaten hasten diren arte. Eta bai, turismoa ezin da kuestionatu diru iturri bat dela, eta beharrezkoa dela ere bai. Eta personen zirkulazio libreari ere lotuta dagola, ez da? Beste gauza bada, guk dagoenaz gain zer nahiko genuken eskaini eta nola nahiko genuken eskaini, ez da? Paradigmak aldatu eta Altsasuko kasuari lotuta idatzi nuen kantan, esaten dudan bezala, txarrenari onena atera ere bai, ez da? Nola bihurtu turismoa aukera, beste mundu bat eraikitzearen idea horren alde. Batetik, berez martxan dagoen eredu horrek izan ditzazken albokalteak ez daitezela ona iritsi, ez da? Ez ditzagula jasan, alokairuen garestitzea, azpiegitura falta, jendea jasotzeko, bertakoen bizikalitatean eragiten hasten denean hori guztia, euskera bigarren maila batera pasatzen denean, eta hainbat lehen aipatu ditugun albokalte horiek, ez gertatzeko neurri preventiboak hartzea, ezta? Esan dudan bezala, usurbilera ez nuke esango olako gauzak iritsi direnik, usurbil zentzu hortan nahiko birjina dela, ez da laike, ezta? Baina, zer egingo nukenik, zer egingo genuke horren aurrean gure eredua sortu, eta gure altxorra diren gure identitatea biziri dagoen zerbait bezala ulertua, eta ez fosil bat, identitatea eta gure baloreak proiektatu, ondare materiala eta inmateriala biziberritu, herri eragileen implikazioa eta dinamizazioa bilatu, herrigintzari ateak ireki, eta orain arte turismoaz onura bat izan duten oiez gain, onuradun berriak aurkitu, bai ekonomikoki, eta bai beraien jarduerari mesede egingo dioten onuren bidez. Onuradun abaniko hori zabaldu. Eta eskaintza berritzaile bat osatu, eraldatzailea izango dena, transformadorea izango dena, eta berritzailea, ezta? Horretarako, pentsatu genuena izan zen, bi fasetan banatzen zen lan bat. Lehenengo fasea, bilketa lana. Informazioa bildu eta informazioa jaso. Zerk ezaugarritzen du usurbil? Ze osagai ditu usurbilek? Usurbilen puzlea ze piezaz osatua dago? Hori litzateke lehenengo lana. Ondare materiala, ondare inmateriala, eta herri bizia osatzen dutena. Herri elkarte, eragile, eta zenbait norbanako ere bai. Horren radiografia zabal bat egitea. Usurbil osatzen duten osagai guztiak ezagutzea, identifikatzea, eta usurbil bizi horren mapa egitea. Eta segidan hori identifikatu eta gero eskaintza bat osatzea. Hortik zer nahi dugu erakutsi eta nola nahi dugu erakutsi. Hori litzateke. Horretarako, azkenengo 7-8 hilabetetan,
berrogeitik gorako eragile zerrendakin elkartu naiz. Denetarik, batzukin, ez nintzen egongo noski, baina udalaren enkargu bat izanik, udaleko departamentu gehienekin egon naiz, gai honekin erlazionatuta egon zitezkenak, eta bestetik, Usurbilgo herria osatzen duten pieza hoien bila ibili naiz. Eta horre egon naiz, Sagardoaren maila edo topagunea, Noaua, Jesus Hartze Kultura Elkartea, Hurbilago Merkatari Elkartea, Alkartasuna Kooperatiba, Kabien Elkarlangunea, Usurbil 1996, Zumarte Musika Eskola, Ernai, Kafetertulia Feminista, Gazte Asamblada, Ziortza Gazte Elkartea, Organoaren Lagunak, Zubieta Errebote Elkartea, Txokoaldeko Txalapartaren Txokoa, Orekate Isa, Bota Puntua Bertso Eskola, Anerreka Taldea, Orbeldi Dantza Taldea, Sare Usurbil, Caritas Usurbil, Eluia, Rastiker, Jakin, Usurbilekin harremana dutelako, batez ere azken horiek, Errotarriak eta Mugarrien inguruko lan egin duten Arantzadiko ordezkariekin, Gurasosekin, Alkateoiak, Zumeta estudioakin eta bar, Agina, Zubieta, Santuene, Txokoalde eta Kalezarra auzoekin ere bai. Hoiekin elkartu naiz, beraz, sagardotegi bat irabazidet. Gira artistikoaren ondoren. Lan honek bi bizio dauzka. Agurtzanek esan duen bezala, lana berak eraman gaitulako turismo eredu bat baino askoz gehiago osatzera. Eta zer da hori, barrura begira, herri identitatearen dinamizazioa da lan honen helburua. Alegia, ikusi dugun Usurbil osatzen duten osagai guzti horiek, nola jarri ditzazkegun balorean eta beraiek protagonistak, alegia zuek protagonistak izango zareten proiektuak nola eskaini eta nola martxan jarri zuen onespenarekin eta zuekin batera. Alegia, egitasmo honek dinamizatuko du Usurbilgo herria osatzen duen elkarte eta norbanako sare hori. Beti ere, zuek hala ikusten badezute, eta beti elkarlanean. Inoiz ez da egingo zuek hala ikusten ez badezute. Ze plan honen onuradun bakarrak edo lehenengoak zuek zerate. Hemen ez daude hirugarren batzuen interesak. Ez dago lobby bat atzean, ez dago beste batzuek diseinatutako zerbait beraien etekinak ateratzeko, baizik eta zerrenda horretan agertzen zeratenoi ondo badatorkizue bakarrik egingo da. Zuek zeratelako protagonistak, ezta? Hori barrura begira izango da, oso importantea dana. Eta kanpora begira, ekarriko duena izango da eskaintza bat, eta eskaintza, gauza bera jarrita daket. Atzo berandu egin jarri nun hori. Kanpora begira, herri identitatearen proiekzioa izango da. Nola proiektatu, nola erakutsi, nola bihurtu eskaintza, zuekin batera osatuko dugun menu hori. Modu erakargarri batean, etorri daitezken balizko bisitariei begira, Euskal Herriari begira, munduari begira, publiko segmento konkretuei begira. Nola bihurtu eskaintza, nola bihurtu herri identitatearen dinamizazio hori eskaintza. Agurtzanek esan duen bezala, honei guztiari aterki bat emango diogu. Usurbilek aurten 650 urte betetzen ditu. Olako urteurrenek normalean eramaten gaituzte atzera begiratzea.
650 urte, hori da historia luze bat. Eta hori da iragana. 650 urte eta gero, hau da daukazuen herria. Hau da daukazuen Usurbil. Zuek zerate, 650 urte eta gero, Usurbilek bizirik jarraitu dezan, mandatua daukazuenak, eta Usurbil egiten duzuenak. Ia 7 mende eta gero. Baina, guk erabili nahi dugu 650 urte hurren hori, etorkizunera begira jartzeko. Hau da daukagun Usurbil, baina ze Usurbil nahi dugu euki hemendik aurrera? Nola nahi dugu dinamizatu? Herri identitate horrek bizirik eta indartsu jarrai dezan? Herritarrek osatzen duten herri hori, identitate hori bizirik eta indartsu jarrai dezan, eta nola nahi diogu erakutsi hori munduari. Nola nahi dugu erakutsi Usurbil hori etorkizunean. Hori litzateke asmoa. Horregatik, pentsatu genuen honek ere beharko zuela bere logoa edo bere irudia edo. Eta Usurbil 650 urte litzatekena, iraganari begirako planteamentua Usurbilek 650 urte. Buelta eman diogu eta etorkizunari begira jarri dugu. Bilketa lan horretan, mapa horretan, puzzle horretan, aurkitu ditugun pieza guzti horiek osatzen dute Usurbil. 650 Usurbil dauzkagu. Horrela esatearren, 11 Usurbil dauzkagula esatearren, baina 650 urte hurrenaren balore hori eta simbolismo hori erabili nahi izan dugu, zenbat Usurbil dauzkagun, Usurbile daukan aberastasun guztia isladatzeko. Horri hitz bat gehitu diogu, bizi. 650 Usurbil bizi. Bizi batetik barrura begira. Usurbilen bizizeratenak, Usurbil guzti horiek bizi dituzue. Baina kanpora begira ere balio du, ona datorrena bizi ditzazke Usurbil guzti horiek. Horregatik, bietarako balio duelakoan, hau da pentsatu duguna. Eta hori da Usurbilko plaza, eta 650 Usurbil bizi. Usurbilen aberastasun hori, anistasun hori, urte hurrenari lotua, eta bizi bai barruan, barrura begirako planteamentuan, zein kanpora begirako planteamentuan. Orduan, ze Usurbil ditugu, zenbat Usurbil ditugu 650 horren azpian. Egin dudan ronda luze eta zabal horren ondoren, Usurbil gehien ezaugarritzen dutenak aukeratu ditut. Eta hoietako batzuk, handiagoa dira, potoloagoa dira, beste batzuk, txikiagoa dira, edo espezifikoagoak, edo konkretoagoa dira. Eta beste batzuk, transversala dira. Alegia, Usurbil mota guztiei dagozkiena dira. Baina, orain erakutsiko dizkizuet, banan-banan, identifikatu ditugun Usurbil horiek guztiak. Bat litzateke Sagardoaren Usurbil. Zalantzari gabe, eskaintzeko duen gauza handienetako bat eta pisuzkoenetako bat, Usurbilek Sagardoaren inguruan daukan kultura da. Sagardo herri bada, eta hor ditugu, noski, okerrez banago, 7 sagardotegi,
sagardoaren kontsumoari eta merkaturatzeari begira, hoietako batzuk ere bai, eta oso importantea direnak, ezta? Eta plan honetan, onuradunetakoak izan behar dutenak, ezta? Baina horrez gain daukagu, etxerako sagardoa egiten duten hainbat familia eta baserri, eta horrez gain daukagu, herritarren artean sagardoaren kultura sustatzen aritzen den sagardoaren lagunak elkartea, herri askotan ez dagoen zerbait, eta horrez gain daukagu Euskal Herri osoan okerrez bagaude bakarra den sagardoaren inguruko formakuntza ematen duen egitura bat. Alkartasuna kooperatiba eta sagardoaren unibertsitatearen kontzeptuarekin aritzen direna, sagardoaren inguruko hainbat formakuntza mota eskaintzen dituena. Olako sagardo kultura eta ulerkera zabala duten herriak ez dira asko izango Euskal Herrian. Eta formakuntza eskaintzen dutenak oraindik eta gutxillo. Usurbilek daukan sagardoaren ezaugarri hori da balorean jarri beharko genuken balore nagusienetako bat, eta ez bakarrik konsumoa, baizik eta bere zentzurik zabal eta sakonenean ere bai, ezta? Usurbil ezaugarritzen duen elemento importante bada, txalaparta. Txalapartak bere presentzia badauka gaur egun, eta hor dago, esaterako, Jesus Hartzeren lagun elkartea, kultur elkartea, hor dago, kasualidadea ere ez da izango, Oreka Teixa, Euskal Herriko txalapartaren vanguardia osatzen dutenak gaur egun, txoko alden, udalarekin hitzarmen bat daukana, eta hor dago, hartzean haien ondare guztia eta ondare imaginario eta guztia, ezta, historiko guztia. Bueno, txalaparta da Usurbil ezaugarritzen duen elementu bat, eta bere dinamizazioari begira, hainbat proposamen jasotzen ditu plan honek. Sagardoari begira jasotzen dituen bezala. Hemen ez ditut azalduko, hemen bakarrik identifikatu ditugun eremuak eta azalpentso hau emango dugu, baina gero eremuz eremu joango gera protagonista guztiekin elkartzen, hurrengo aste eta hilabeteetan. Pentsatuta dauden gauzak, konpartitzera, eta noski, hemen esaten ari geran guztia, irekita dago eta zabali dago ekarpena jasotzeko ere bai. Noski, ez da itxita dagoen zerbait. Hau abia puntu bat da. Beraz, txalapartarekin ere egindako bilera eta ronda hoien ondoren, hainbat proposamen jaso ditugu, eta hoiek sartuta daude plan hortan, sagardoarekin dauden bezala. Alkartasuna kooperatiba, Euskal Herrian, ez dakigu besterik egongo den, 100 urtetik gorako baserritar kooperatiba bat. Hori zuentzat oso normala izango da, betidanik hemen ezagutzen dezuelako, baita ere, ez da? Baina oso gauza berezia da, olako egitura bat, eta sektore honetan, gainera, daukan dimensioarekin, daukan egiturazko handitasun horrekin, eta daukan eraginarekin herri honetan. Referentziala dena Usurbildik kanpo ere bai, eta esan dugun bezala, baita formakuntzan eta hainbesteko aukera eskaintzen dituna. Berarekin erlazionatua ere, eskaintza programa bat daukagu osatua, eta honetan ere, konplizidade horrekin aurrera eraman nahiko genukena. Zerozabor Usurbil aintzindaria da, deno dakigunez, zaborraren kudeak eta politikan, eta aintzindaria da, eta Europa mailan, puntaren puntan dagoen herri bat da, eredua,
eredu gisara erabiltzen dena, Europako hainbat lekutan, eta bestela ere, etortzen dira kanpotik hemengo eredua ezagutzera. Bueno, herri garaipen bat ere bada, eta herritarren garaipen bat ere bada, eta komeniko litzatekena, herri identidadean eta usurbilen herri errelatoan, bere leku importantea eskaintzea ere bai. Eta nola ez, zaborra ere, turismo eskaintza bihurtu. Honekin, proposamenak ere baditugu, eta noski, landuko genituzke, dagokien eragileekin ere bai, baina, hau da, hasieran esaten genunaren adibidetako bat, ezta? Zeine pentsatuko du, zabor politika bat bihurtu daitekela eskaintza turistiko, ezta? Ze normalean ez ditugu argiak edo fokoak olako gauzetan jartzen, ezta? Baina guk uste dugu gure baloreak indartzen dituela, honi garrantzia ematea, gure herri harrotasuna indartzen duela honi foko bat jartzeak, eta hau eskaintza bihurtzea, uste dugu interes bat sortu dezakela, badagoela publiko bat, badaudela bisitari mota batzuk, herri baten barruak ezagutu nahi dituztenak, kanpora joaten direnean, eta bestelako kultura batean sinisten dutenak, eta bestelako gizarte eredu batzuetan sinisten dutenak, eta noski, guk ez daukagu zertan konpetitu, kostaldeko herriekin, txiringitoak jartzen, eta ez dakiz zer, baina bai badauzkagula, gure gauza propioak, behar bada, beste inork, baino lehenago eta presentzia handiagoz erakutsi ditzazkegunak, ezta? Herrioaren usurbil, herrioa da hainbat eta hainbat elkarrizketetan agertu den beste elementu oso garrantzitsua. Askok esan dezue, nola usurbil herrioari bizkar emanda bizi den. Eta herrioak badu lehendik ere bere plan bat osatua, baina orain egokitu beharko genuke ikuspegi honetara, eta hau esango genuke transversala dela, ezta? Hainbat eremu hartzen dituela, ze herrioa garrantzitsua da auzoentzat, herrioa garrantzitsua da natur ikuspegitik, herrioa garrantzitsua da aisialdi ikuspegitik, eta ondare ikuspegitik ere bai. Herrioak biltzen du, auzoen lotura bat da, itsasorako bidea Oriorekin lotzen du, usurbila ere bai, eta Oriorekin ere neurrin bateko elkarlana ere eskatzen du, baina gero hor dago Angularen historia guztia, galtzen ari diren alak, alatokiak, tresneriak eta ondare inmateriala ere bai, garaibateko ontziolak eta ontzigintzaren industria iragan izugarri hori, oso herri gutxik daukatena, eta horrez gain, herriora irisbidea eta herrioaz gozatzeko auzoetatik eta aisialdiari begira eta ondarea kontutan hartuz, egin daitezken gauzak, eta noski baita ere nekazaritzarako erabiltzen diren baratza lurrak eta herrioari lotuta daudenak. Orduan herrioa oso importantea da eta potentzial handia daukana, eta beti ere zuekin batera diseinatu beharko litzatekena zer egingo dugun herrioarekin, baina aukera asko ematen duen zerbait da. Ondarearen usurbil, izugarri aberatsa da usurbil zentzu honetan ere, batetik ezagutu ditut
errotarriak eta mugarriak eta horren inguruan egin den lan izugarri hori, arantzaditik, baina gero hor badago zetaola bat ere bai, badaude errotak, badaude burdinolen aztarnak, badaude hainbat gauza, horrez gain, egon gera baita ere Eliza organoaren lagunekin, bestela ere bere bisitak eta egiten dituztenak asko gainera, urtean zehar, eta organoa ondare bezala, organoen munduan Champions Leagueen dagoen Eliza bat da, Usurbil, eta kanpandorrearekin dagoen proiektua, erlojua, eta bar, hainbat ere mutan, horrez gain baserrien inguruan ere oso lan handia egina dago, eta publikazio oso importantea ere bai, eta baserriekin ere aberastasun izugarria du, eta aipatu ditugun gauza gehiago ere bai. Ezta Andatza mendila bera oso aberatsa da, esaterako badago proposamen bat Andatza ondarearen mendia izenekoa, eta azkenean Usurbilek daukan ondarea nola balorean jarri, nola fokoak jarri horri, eta nola modu erakargarri batean erakutsi. Baina baita ere, herritarrei onura ekarriko dien modu batera, azkenean zeuen herriaz harro egon zaitezten, eta jakitun ere bai daukazuen guztiaz, ezta. Usurbil museo irekia, kontzeptua, herri gutxi egongo dira Usurbilek adina arte dutenak bere kaleetan, oso begibistakoa da, Usurbilek daukan arte aberastasun hori guztia, ez da, Zumetaren horma irudia zer esanik ez, datorren urtean betetzen du bere urte hurrena, baina horma irudien herria dela esan genezake, hainbat Euskal Herri mailako autorek dauzkate bere horma irudiak eginak Usurbilen, Alejandro Tapiatik hasi, eta Irantzulekue edo Aspi, edo Judas Arrieta, edo, dena delakoak, eta horma irudiei lotutako proposamenak ditugu, baita kaleetan dauden arte eskultura guztiei lotuak ere bai, eskultura asko daude, Usurbilen erakusgarri eta izen handiko artistek eginak ere bai, eta auzoetan ere badira gauzak, erakusteko modukoak, eta azken finean, honi denari forma bat emanez eta eskaintza bihurtuz, balorean jarri nahi dugu Usurbilgo kaleetan dagoen guztia, ezta? Bai eskultura, bai monumento, bai horma irudi, bai arkitektonikoki, bai dagoen guztia. Hori nola egiten da? Egin daiteke modu desberdinetan. Zalantzari gabe bisitak gidatuak diseinatzea eta osatzea, aukera nagusietako bat da. Ibilbide desberdinak eginez, eta baina baditugu idea gehiago ere bai. Angularen Usurbil, oso gauza espezifikoa dela esan genezake, ez da? Baina zalantzari gabe, Usurbil mundu mailako kapitaletako bat da. Angularen industrian eta historian. Eta honen inguruan lotutako, ontziak, arraunean egiteko, polainean egiteko moduak galtzen ari direnak, alatokiak edo enbarkaderoak galtzen ari direnak, eta hori guztia berreskuratu eta berpizteko proposamenak. Baina gero baita ere, ondarein materiala edo jakituria hori ere nola berreskuratu genezaken, ere, barne hartzen duen proposamenak ere jarri nahiko genituzke martxan. Angulak ezaugarritzen du Usurbil, esango genuke agina,
batez ere, ez da, agina ezaugarritzen dula, baina balorean jarri beharreko zerbait da, azken finean, herri guztiek ez daukaten mundu mailan erakutsi dezaketen zerbait edo bereizten duen zerbait, ez da? Ez dok amairuren usurbil. Ez dok amairuren presentzia konstantea da. Usurbilen paisaian, historian eta identidadean eta errelatoan ere bai. Noski, ez dok amairuren partaide guztiak etzirela, usurbildarrak badakigu. Baina baziren batzuk. Eta horrez gain, beste partaide askok usurbilekin izan duten lotura ere oso estua izan da, ezta? Usurbildarrez gain, hor daukagu Mikel Laboa plaza, eta hor daukagu Remigio Mendibururen eskultura, eta abar ere bai, ezta? Baldin badago herri bat, ez dok amairurekin erlazionatu daitekena Euskal Herriaren memoria nazionalean, segurazki hori usurbil da. Edo gu behintzat nahi genuke. Zer esan nahi dugu ez dok amairuren usurbilekin? Askotan Euskaldunok gu gure historiaz eta harro gaude, baina ez ditugu sortzen gure egiturak eta gure kanalak eta gure erakusleioak gure historia hori ezagutzera emateko edo ezagutu dadin eta baloratu dadin. Euskal kulturaren berpizkunde arotzat hartzen den mugimendu kultural hau non ezagutu daiteken, non jaso daiteken honen ezagutzaren transmisioa fisikoki ez daukagu leku bat. Aldizkako erakusketa temporal hoiez gain, ezta? Bueno, guk uste dugu usurbilek aukera duela eta potentziala duela honekin bere eskaintza propioa sortzeko. Evidentea diren hartzetarren ondarea edo zumetaren ondarea edo begibistan dauden gauzak, ez da? Horrez gain sortu dezakegula zerbait. Zein litzateke gure ametsa honekin eta hitz egiten jardun izan gera hilabetetako prozesu honetan zehar, usurbilen egon dadila ez dok amairu Euskal kulturaren interpretazio zentro nazionala. Leku bat, referentziala, Euskal Herri mailakoa, non jendea etorriko den, gure kulturaren historia hau ezagutzera, baina aldi berean ez dok amairuren espiritua geure eginez eta barneratuz, beraiek egin zuten bezala, kanpora begira eta aurrera begira eta esperimentazioari begira jarriko gaituen gune bat sortzea. Alegia gure identidadearen gain sorkuntza sustatuko duen espazio bat sortzea. Hori litzateke gure ametsa. Baina hori esaterako da proiektu potoloetako bat eta zailtasun handienetako bat, bai diruz, bai denboraz, bai gauza askotaz. Honek zerrekarriko luke, Euskal Herri osoko ikasleak, umeak etorri ahal izango lirateke, hori bisitatzera, bai helduak ere, bai oferta hontaz. Eta gainontzeko ofertekin edo eskaintzarekin, Sagardoa, Txalaparta, Zaborra, herrioan sortu ditzazkegun jarduerak, eta berreskuratu ditzazkegun egiturak, edo berreskuratu dezakegun ondarea erakutsiz, gure relato berri hori sortuz, guzti hortara datorren jendea, gero, noski, nonbaiten bazkaldu beharko du, nonbaiten lo ingo dute batzuk, nonbaiten hartuko dute pote bat, nonbaiten egingo dute erosketa bat, ezta? Hori esan gabe doa. Baina interesatze zaiguna da, gure arima hau dinamizatzea eta proiektatzea, ezta? Eta kasu hontan, nazio mailako proiektu bat litzateke. Baina, bueno, hor dago eta agurtzanek esan dit ez luzatzeko gehiegi asunto honekin.
ze bildurra ematen du. Urra handia direlako, ezta? Baina, bueno. Egingarriagoa litzatekena, baso magikoa, ez dok 13 baso magikoa, zeina oinarrituko ginateke, batez ere noski, usurbildarra ziren, hartzetarren, zumetaren, eta barren, uniberso imaginarioan, parke ireki bat, edo baso ireki bat, herrigunean kokatua, ez dok 13 eta euskal kulturaren uniberso hori guztia ezagutzera emateko. Hori adibidez egingarriagoa da eta proposamenetako bat ere balitzateke. Horrez gain, bisita gidatuak osatuko genituzke honen bueltan eta bar, ezta? Memoria historikoaren usurbil, dakizuenez orain Usurbil 1996 elkartea sortu da, eta beraiek ere ari dira bilketa lanean, eta informazioa jasotzen, eta orain dela hilabete gutxi egin zuten beraien lehenengo ekitaldi nagusi hori, Usurbilen, baina horrez gain badakigu frente bat egon zela hemen, gerra garaian, eta lubakiak eta hor daudela, eta hoiek berreskuratzeko planak ere badirela, parte hartzaileak, eta bar. Eta bueno, honekin ere, garrantzia eman nahi genioke, eta hau ere eskaintza nahiko genuke bihurtu, zergatik, memoria historikoa herri bate duen balore nagusienetako bat delako, eta gatazkari lotutako memoria ere bai, aurrerantzean indartsuagoak izan gaitezen, gure iraganaren jakitun garelako, eta hortik atera ditugun ondorioak barneratzeko modu bezala, ezta? Horregatik, kanpora begira eskainiko genituzke bisita gidatuak, ibilbideak eta memoriaren egunak edo dena delakoa, eragileekin hitzartutako edo adostutako edo landutako eskaintza bat, baina kanpora barrura begira gu ere egingo baitu kontzientziatuago eta identifikatuago, ezta? Gure iraganarekin eta herriarekin. Errebotearen usurbil, ez naiz gehiegi luzatuko, ze ez ditut arauak ere ulertzen, nire ezjakintasunean, baina errebotea zalantzari gabe eta kanpotik ikusita usurbil ezaugarritzen duen zerbait da, kirol bat, baino gehiago dena, eta babes berezi bat behar lukena, edo ondare izaera ere baduena, ezta? Honi lotuta dago Zubieta bera eta Zubietaren ondare izugarria den pilotalekua eta baita ere bere inguruan sortzen den mugimendu guztia eskolarekin, umeekin eta bar. Baina, bueno, honekin, hainbat proposamen izango genituzke baita ere, eragile beraiekin hitz egiteko, eta garrantzia berezi bat emateko, ze dakizuenez oso herri gutxitan daukagu errebotearen jokoa, eta Zubieta daukan moduko pilotaleku bat, ezta? Zalantzari gabe altxor bat eta balorean jartzeko zerbait. Usurbil beste zerbaitek ezaugarritzen badu, hori da zaintza. Zaintza eredu berri baten bila etengabe ari da Usurbil, bere udal politikekin eta parte hartze prozesuekin. Gero hor dago Matiaren proiektua, hor dago Txirik hor dago proiektuare bai, aintzindariak, Euskal Herrian gainontzeko herrietan existitzen ez diren ereduak, berriz ere, konturatzen bazerateia, igual laugarren, bosgarren aldia izango da esaten detena beste inon ez dagola, ez da, olakorik, Usurbilen aurrekari bat da, eta zaintzaren kontzeptua oso transversala da Usurbilen, eta noski hori ere eskaintza turistiko nahiko genuke bihurtu. Hau da beste adibide horietako bat, ezta? Ez litzaiguke okurrituko
turismoaren ikuspegi konbentzionalean zaintza eskaintza bihurtzea. Baina goazen erakustera nahi duenari, goazen menuan jartzera, eta gainera orain pandemia honek hainbat modu eta egitura kolokan utzi dituenean eta hainbat gabezia begibistan utzi dizkigun garaian, goazen Usurbil bilatzen ari den eredu hori modu erakargarri batean erakustea. Goazen txirikorda erakustea, goazen etxe tutelatuak erakustea, goazen Matia proiektu erakustera, eta relato bat osatzera horrekin, goazen bisita gidatuak egitera, eta bar, ezta. Euskara, berriz ere esango dut, herri gutxi egongo dira, Usurbilek daukan simbolismoa dutenak euskarari lotua ere. Azkenean ari gera hitz egiten 6.000 lagun inguru bizidian herri batetaz, baina oso evidentea da Usurbilek euskararen historian daukan ohorezko lekua. Batetik, Euskal Herri mailako bere figura artistiko hoiengatik, beti oso euskarari eta euskal identitateari lotutak egon direnak. Ez daudenak herri askotan, maila hortako figurak. Baina gero, hemen dago Europako hizkuntza gutxituen teknologian aritzen den enpresarik edo egiturarik importanteena, Eluiar, Usurbilen dago. Remigio Mendibururen eskultura dagoen buelta hortan, hor dago Ricardo Arregik bota zuen diskurso historikoa euskarari eta euskal estatuari buruz ere bai. Historikoa eta mugarri bat bihurtu zena. Hor daude, Torre Aldairen mailako figura referentzialak eta jakinekin Usurbilek daukan lotura, hitzarmen bat daukana, ez dut ezagutzen beste herri bat hainbeste hitzarmen dauzkana, eta hainbeste diru banatzen duena, hainbeste elkartetan herrikoak zein kanpokoak, baina hor dago baita ere, berriz ere ez doka Amairuren historia guztia, eta bar, Usurbilek Euskal Herri mailan eskaintzen du euskararen erreferentzialtasun izugarri bat. Oso herri gutxik daukaten nazio mailako lekua dauka. Eta horrez gain, euskararen erabilera portzentaia handia eta ueman leku bat daukan aldetik, udal politika konkretu batzuk ere bai. Bere gabeziak ere baditu, eta bere punto beltzak ere baditu. Baina guk hori eskaintza nahi dugu bihurtu. Dauzkan gauza onak eskaintza nahi dugu bihurtu. Kanpotik Usurbila datorrenak posible izan dezala egun bat euskara hutsez pasatzea. Eta gozatu dezala Usurbilek eskainiko dizkion gauza guztietaz bere hizkuntzan. Bai ikasten ari baldin bada eta praktikatu nahi badu, eta baita ere euskalduna baldin bada besterik gabe, ezta? Baina goazen euskara balorean jartzea eskaintza erakargarri bezala. Naturaren Usurbil ere evidentea da, eta Usurbilera gaur egun etortzen dira, badakizue bizikletakin ibiltzera, mendi bizikletekin, asko, baina gero handatza inguruan, eta bar, zirkuito zirkularrak egiteko oso leku egokia eta bar, hemen sartuko genuke herrioa ere bai, eta gehiago, baina honei guztiari forma bat eman behar zaio, eta eskaintza bihurtu behar da, eta modu kontrolatu batean, eta babestu beharreko nekazal lurrak babestuz, eta eremuak babestuz, ondarea seinalizatuz, ondarea erakutsiz, babestuz, eta bar, ezta? Naturarena ere, oso transversala da. Eta noski, Usurbil auzo herri bat da. Barkatu auzo esatea gustatzen ez zaien ari, baina
ulertzen diazue, alegia usurbilen kaskoa eta plaza erdigunetzat hartzen badegu ere, gero auzo bakoitza bere bizitza propioa du, bere egiturak ditu, bere problema konkretua ditu, bere eremu konkretua ditu, eta noski honi begira ere, badago hau dena kontutan hartzen dugu proposamen honetan. Hau ere oso transversala da, ezta? Eta honekin uste dut bukatzen degula, identifikatu ditugun usurbil horiek guztiak, Sagardoa, hasiko gea beti gora, hola ez ditu gogoratu behar, auzoak, natura, euskara, zaintza, errebotea, memoria historikoa, estok amairu, angula, kaleko artea, ondarea, herrioa, zero zabor, elkartasuna, txalaparta eta sagardoa. Bakoitzean, hainbat eta hainbat proposamen ditugu. Konpartitzeko zuekin hurrengo hilabetetan, eta horret danak zer sortzen du? Turismoa ulertzeko paradigma berri bat. Onuradun berriak, zeinak izango dian herri eragile eta mugimenduak, onura berriak, mugimendu ekonomiko bat ekarriko du, ezakiguna aurre ikusten, baina ekarriko duena, noski, ze eskaintza hori sortuko dugu, orain ez dagoena, eta beraz, zerbait berria ekarriko du, eskaintzen duguna, eta gainera dinamizatu egingo dugu. Eskaintza hori zabaltzen lan bat egin behar da, noski. Eta horrek, erabatera edo bestera, ekarriko du. Publiko mota berriak, beste zerbait bilatzen duen jende bat erakarri nahi genuke, baloreak, berriak, espazio berriak, eragile berriak, identitatearen balorean jartzea, beraz, turismo eredu berri bat. Azken emaitza zein litzateke? Zenba gau pasatzen duten kanpotarrek usurbilen bataz bestekoa, beti egiten diren balantzeak turismoan. Kanpotik etortzen direnak 3 gau pasatzen dituzte bataz beste Euskal Herrian. Zenbat diru gastatzen du persona bakoitzak? Olako, zenbat jende etorri da urten, olako emaitzez gain, hori desbaloratu gabe, baina interesatze zaiguna da, herri bizi bat mantentzea eta herri identitate bizi bat eukitzea. Eta balio dezala, usurbilek gutxienez, beste 650 urtean, egongo dian pandemia guztien gainetik eta katastrofe natural guztien gainetik, usurbildarrek hemen jarraitu dezazuen, ez da? Zuen ondorengoek, herri honetaz arro eta izan zinetenaz jakitun eta izan nahi dezutenaren jabe. Zuek izan zaitezten zuen etorkizunaren jabe. Horregatik, nahiko genuke hau izatea tresna eraldatzaile bat. Turismoa ere beste gizarte eredu baten sustatzaile edo bitarteko izatea. Eta azken finean, beste mundu bat posible dela erakutsiko duen herri bat izatea Usurbil. Gauza asko, badauzkazue, martxan daude, existitzen dira. Egin behar duguna da, eskaintza sortu eta zabaldu, eta balorean jarri. Beste batzuk sortu egingo ditugu. Hemen agertu etzeraten asko ere, barne hartuta zaudete. Eremuz eremu dauzkagun ideietan eta. Baina importanteena da, Usurbilek gaur egun daukanetik abiatuta, eta identifikatu daitezken ezaugarri eta osagaietatik abiatuta, munduari esan diezaiokela, beste mundu bat posible dela.
eta usurbila datorren persona horrek hori ikusi ahal izango du. Ze zuek, askotan igual konturatu gabe ere, ja hori barneratuta daukazue. Ni kanpotik ikusi ahal izan dut hori, eta zuek ja gauza askotan ja horrela funtzionatzen dezue, ja desberdin egiten dituzue gauzak. Beste herri askotan, beste modu batzutara egiten direnak, aginduz edo vertikalki, edo inertziak jarraituz, ezta? Munduaren, industriaren eta interes ekonomikoen inertzia jarraituz, zuek hemen aberastasun handia daukazue. Eta herri txiki bat izanik ere, 6.000 laguneko herri bat izanik ere, beste herri gehienek ez dituzten hainbat altxor dauzkazue. Eta hori kanpotik ikusten da. Orduan, hori balorean jartzea litzateke helburua, eta mundu hobe bat egiten jarraitu ahal izateko tresna bat izan dadila hau ere, eta izan dadila usurbil, eta izan zaitezten zuek, ezta? Zuen buruaz arro, eta nahi dugun mundu horren protagonista. Hori litzateke hilabete hauetako lana. Bai, zaila jarraitzea. Baina, bueno, ni uste ikusi izan da bezala, bai edukiz eta moldez eta fokoa nun jarri nahi dugun eta zer den balorean jarri nahi duguna ikuspe guztitik berritzailea dela, eta berritzailea izatea nahiko genuk ere kudeaketari dagokionez. Izan ere, bueno, hasieratik hasi ginean honetan, gure kezka edo, eta udana nola krista ematen da aurrera. Hori bazan, une oro, hor kolpatzen gitun galdera bat. Eta hau nola kudeatu hau dena, ez. Gu garreta zaigea jarraitzen, azkenaldi honetan Euskal Herrian loratzen ari baitira, gaur egungo, nik esango nuke gaur egungo gizarte honek, 21. mendeko gizarte honek dituen erronkai erantzuteko asmoz, narratiba, ni uste gaur jonek ere narratiba berri bat plazaratu dula turismoari dagokionez, baina beste hainbat arlorretan ere narratiba berriak eraikitzen ari dira, narratiba berri horietan oinarritutako elkarlan publiko komunitarioak ondutako proiektuak, eta nolabaite, horiei bide emateko asmoz, zoru eta elkarlan marko berriak eraikitzen ari dira, eta esaten nun bezala, gu harretaz jarraitzen ari gatzaizkian eta hemen dauden proiektu diferenteak, guretzako proiektu inspiratzaileak ere badirelako, eta proiektu inspiratzaileak diren neurrian, gurera ere modu batez edo bestez ere ekarri nahiko genituzkelako ez. 650 usurbil bizi, ez da turismo plan soil bat, ikusi dugu hori baino askoz gehiago dela, dimentsio oso handia duen herri proiektu bat dela, azken batean usurbil bizigarria eta usurbil bizigarri egin nahi duen proiektu bat dela, eta proiektu honen arrakasta, onurak eta protagonismoa tokiko eragileen gain jartzen ditu, eta beraz, Leno Jonek ere momentu batean esan duen bezala, horrek ere albidetzen du, eta helburu horrekin ere egin dugu, gure herriaren garapen ekonomiko, gure herriaren garapen sozioekonomikoari ere bultzada bat emateko, ekonomi berriak sortzeko, eta guzti hau aurrera eraman nahiko genuke, zue guztiekin batera nolabait esateko ez. Guretzako hau ez da turismo bulego batetik edo turismo teknikari batek garatu beharreko egitasmoa. Ez gaur egun nagusiren
eredua hori da, turismo bulego bat, turismo teknikari bat, hau dana martxan jartzeko. Hala egingo bagenuke guretzako proiektu honen berezko izaerari, berezko izaite horri uko egingo genioke. Eta beraz, gure ustez udalaren erabateko bultzada eta sustapen publiko horrekin batera, gure ustez proiektu honek komunitatearen sostengua behar du, komunitatearen bultzada behar du, eta batez ere parte hartzea behar du, ez. Eta gu nahiko genuke udalaren eta herriko eragile ezberdinen artean lankidetza bat eratu, guzti honi bide eman alizateko. Eta horregatik, proiektu hau garatu eta aurrera eramateko espazio partekatu bat eta kolaboratibo bat eratu nahiko genuke, horretarako nahia, gogoa, interesa, ilusioa, asmoa, konpromisoa, deitu nahi da bezala, nahi duten guztiekin. Aizpea Solagunde eta Aizpea Otaegi Errenteriko alkateak berak esaten du, eta bere leloetako bada, zer gertatzea nahi genuken pentsatzea eta posible izan dadin ekitea dagokigula. Horrek boterea sortzen duelako eta botereaz ari geanean, gu behintzat nola ulertzen dugun botereaz, aigea besteekin batera jardunez gai izateaz eta horrek ere albidetzen duelako herri eta komunitate ahaldunduagoak sortzea, ez. Eta zentzu horretan, eta ikuspegi horretatik, eta ikuspegi hori ardatz, egungo errealitatea eraldatzeko, eta, honek ere persegitzen duen helburuetako bat, badalako ere beste mundu bat posible egitea. Proiektu honek guretzako primerako abagunea eskaintzen digu, botere partekatu hori sortzen jarraitzeko eta batez ere lan askotan eta oso sarri azken aldi hontan entzuten ari garen lankidetza publiko komunitario pribatuari bide emateko. Eta beraz, gure asmoa eta proposamena bada, datorren urtean lankidetza hori nola sortu, nola gorpuztu, nola forma eman, erabakitzeko, guztion artean erabakitzeko, parte hartzi prozesu bati ekitea. Gure ustez, guzti honek eskatzen du egitura bat sortzea, eskatzen du herri egitura bat sortzea. Prozesu horrek esango digu, zer nolako forma hartu behar duen egitura horrek, zer nolako forma juridiko ere hartu beharko lukeen egitura horrek, herri kooperatiba bat izan behar duen, edo beste zerbait izan beharko duen, nola eraiki daitezkeen lankidetza markoak egitura horren eta Usurbigo udalaren artean. Guzti horretaz hitz egiteko, esan bezala nahiko genuke, horretarako nahia duten eragile norbanako guztiekin, izan eragile ekonomiko, irabazi asmoak dituzten zein irabazi asmo dituzten herritar eta eragileen artean, esan bezala prozesu bat eratu, guzti hori gorpuztu ahal izateko. Prozesu hori gainera, ikuste genuen interesante izan zitekeela, alako prozesuak dinamizatzen eta hemen ari diren elkartekin egitea, horregatik jarri ginen harremanetan, ez dakit ezagutzen dezuen, Talaios kooperatiba, beraiekin harremanetan jarri ginen, eta beraiek ere izugarrizko interesa azaldu zuten, bai proiektu honekiko, eta ala erabakiko bagenuke, proiektu horretan laguntzeko, proiektu horretan dinamizatzeko ikuste genulako, behaien ezagutza eta eskarmentua lagungarri izan zitezkeela, guretzako ere honi egiteko. Edo nola ere hori datorren urtean egin nahi dugu, baina ez dugu nahi hau dana martxan jarri arte prozesu horrek eman dezakeenaren zai geratu, guk pixka bat ez dugu hau orain kajoi batean sartu nahi, baizik eta uste dugu ere, elkar prozesu hori sustatu eta uspotu eta laguntzeari begira, eta hau palpatzari begira, hau ikutzari begira, sentitzari begira eta gorpuzari begira, lehen oionek esan duen bezala, orain
eragile guztiekin berriro ere bilduko gea, honen atzean proposamen zehatzak ere badaude, gaur, bueno, uste egun osa beharko genukela proposamen guztiak botatzeko, baina proposamen batzuk ere baditu, eta proposamen hoietan badaude eragile zehatzak parte hartzean nahiko genukenak, eta beraz, eragile guzti hoiekin, esan bezala, bilerak egingo ditugu, proposamen hauek, gorpuzten hasteko. Gu datorren urterako aurrekontuak onartu berri ditugu, 1.000 euro inguruko diru partida bat jaso dugu honetarako, uste dugu, badela diru partida esanguratsu bat, eta horrek albidetzen digunarekin, esan bezala jungo gea hainbat urratxe egiten. Jonek ez du aipatu, baina, badaude hor proposamenen artean dudigabe, honen erakusleio nagusia izango da webgune bat sortzea ere, webgune horretan jasoko dira hemengo usurbil ezberdin guzti hoiek errelatoak, bolkatuko ditugu nolabait webgune horretara, eta webgune horretatik ere eskaintzak gorpuztu eta eskaintza hoiek martxan jartzeko gai garen momentutik ere, hoiek ere, webgune horretatik eskaintzen hasiko gea, eta horretarako ere, harremanetan gaude, ere eta puntu kooperatibarekin, gure herrian dagoen komunikazio enpresa kooperatiba garrantzitsu batekin, eta haiek ere bidelagun izango ditugu erakusleio hori edo webgune hori sortzeko. Urrengo hilabeteetan ere, Jon gurekin jarraituko du, oraingoz ez dio utziko alde egiten, eta justu, ez hemen aipatu ditugun proposamen guzti horiek, martxan jarri, eta bere laguntza izango dugu. Eta bukatzeko, guzti honetan naizala ikustezue, agorrezina dela Jonen emaria, proposamen ugari luzatu ditu, eta hoien artean ere bazen bat, leheno esan dugu proiektu hau 650. Urte urrenaren testu inguruan osatu degula. Egia da, orain arte osasun larrialdi honek, ez gaitula utzi, ez degula utzi, urte muga hori nahi bezala edo behar bezala ospatzen, eta proiektatzen, egia da kalezartarrek egin zutela eta bada txalotzekoa, urte muga horren baitan auzo antzerki hori, baina guk uste dugu herri bezala ere zerbait egin beharko genukela, eta proposatu zigun Jonek zergaitik ez ere herri opera bat edo herri antzerki bat egitea. Horrek albidetuko ligukelako, ikusi dugun bezala usurbilek kultur tradizioari eta kultur ikuskizunetan duen tradizioari segida emateko aukera emango ligukelako, herritarren gehiengoak parte har lezakeen ikuskizun bat eta egitasmo bat delako, eta gainera lan mugarri bat, lan dinamizatzaile eta kohesionatzaile bat ere, gure herriaren erretratua egiteko, gure ondareak, gure historiaren pasarte garrantzitsuenak, balorerik azpimagarrienak, adierazpide nabarmenenak ikuskizun formatuan osatu eta hoiek erakusgai jartzeko. Azken batean ere guretzako izan daitekelako usurbilen identitatearen transmisio lan mugarri bat. Gu udal gobernuan aritu ginean, bagoaz, ez da bakarrikan gure erabakia, ni uste ere zuen erabakia ere badela, konstiente gea, halako proiektu batek zer nolako lana eskatzen duen, zer nolako konpromisoa ere eskatzen duen, baina iruditzen zaigu halako egitasmo bat ere, guzti hau, saldu dugun guzti hau proiektatzen, dinamizatzen, herritarron arteko sareak
josten, komunidade hori josten izugarri lagun dezakela, eta beraz, gu gaur ere hemen botatzen dugun proposamen bada, herriak eusten badio, gu prest ere alako 2022an, alako lan mugarri bat ere egiteko. Eta ni uste gaurkoz hemen utziko dugu, ez dakit, tarteren bat utziko dugu, norbaitek hitzartu nahiko balu, zerbait erantsi, azpimarratu, gehitu, proposatu. Guztiz irekia dela, noski. Azkenean, nire lana izan da denekin hitz egitea eta hortik proposamen batzuk osatzea, baina proposamen horiek izan daitezke edo ez, zein berriak egon daitezke, horietatik abiatuta, zein ez, ezta? Hori erabat irekia dagoen zerbait da, ez? Ni egin detena da, hilabetetako lan horren ondorioak atera, baina ni ez naiz denaren egi horren jabe, nahet esan hori eremuz eremu, osatzen jundaiteken zerbait da, noski, erabat irekia, eta gero baita ere, nahiko esperimentala dela hau, ezta? Hori ere kontutan hartu behar dugu. Nahiko esperimentala da, ze normalean balorean jartzen ez dira hainbat gauza jasotzen ditu, jaso nahi ditu plan honek, eta ezagutzen ditugun logiketatik urruntzen da, ezta? Honek ekarriko du onura ekonomiko bat, X neurrian, ekarriko du mugimendu bat, ekarriko ditu bisitariak, horrek ez du esan nahi lehendik datozenak ez direnik etorriko, noski, baizik eta honek erakarri ditzazkenak etorri daitezkela, baina beti ere guk nahi dugun moduan eta guk osatzen dugun eskaintza hori horren kanaletatik, ezta? Eta onuradunak, noski, eragile parte hartzaileak izanik, ezta? Hemen ez dira hainbat elkarte edo agertu, baina barruan daude jasoak ere bai, ezta? Esango genuke, hurbilago merkatarien elkartea, edo gazteak, ez daude espezifikoki hemen ez dira agertzen, baina jasota daude, horiek transversala dira, ezta? Edo zein ere mutan presentzia bat edo implikazio bat izan dezaketen eragilea dira adibidez, ezta? Aipatu ditudan horiek. Experimento bada, ezakiguna noraino funtzionatu dezaken turismo eredu propio bat, eta agurtzanek esan duen bezala kudeatuko duen egitura ere, egitura kooperatiba bat, edo dena delakoa izatea ere, hori ere experimentala da, ikusiko dugu. Baina nik uste dut merezi duela, eta egia da niretzat goxoki bat izan dela Usurbil ezagutzea, ez da, edo buruan planteamendu hau definitzen jun nintzanean etxean, Usurbil baino herri hoberik hau prueban jartzeko edo experimentatzeko nekez aurkituko dut, ez da. Ze, zorionez, bertsolari bezala 30 urte baino gehiago daramatzat Euskal Herriari bueltaka, horrek ere laguntzen dit, ikuspegi bat izaten ere bai, ez da. Eta benetan esaten dizuet, ez daude herri asko, Usurbil dauzkan osagai guzti hauek dituenak, ez da. Eta Euskal Herri mailako hainbeste gauza dituena, eta gero hain aintzindaria dena. Segurazki denok ez dituzu ikusiko neurri berean nik esan ditudan gauzak, ez da, jonek hau ikusten du, baina ez da hainbesterako, edo bere punto beltza dauzka, edo honetan gabeziak ez dira aipatzen, edo, noski, nire lana ere ez da hori dena argitara ateratzea ere, nik ere ikusi ditut gauzak
hobetu daitezkenak, edo arazoak ere ikusi ditut, edo erabateko konformidadea ez dauden gaiak ere badaude, nola ez dira egongo ba, ez da? Nola ez dira egongo ba, herri batian gauza horiek. Baina beti ere kontutan hartu ditut, barrura zein kanpora balio duten gauzak. Barrura begira landu daitezkenak, eta kanpora begira eskaini daitezkenak. Eta horiek saiatu naiz jasotzen. Bueno, Akurtzanek esan duen bezala, urrengo hilabetetan, jungo gera banan-banan, berriz ere lehen egin duen bezala, zuekin biltzen, eta ja martxan jartzen, jarri daitekena, ja existitzen den hori, ja jarri dezakegu martxan, webgune horretan, webgune hori dinamizatu egin beharko da, mugitu egin beharko da, Euskal Herriari eskaini, eta dinamizatu proposamen hori edo oferta hori, Usurbilek eskaintzen duena. Eta gero, ez dauden gauzak sortuz jungo gera, eta hurrengo urteetan, jungo gera gehituz webgune horri eta eskaintza horri, oferta horiek osatu alaba. Osatzen dugunean ez dok 13 buruzko bisitagidatua, sartu egingo dugu. Esaterako proiektu bat dago, eremu guztiei dagokiena, nahiko genukena eta da, QR sare inklusibo bat sortzea. Telefono bidez, bisitariak, naturaren usurbil, ez dok 13 usurbil, Sagardoaren usurbil, hori dena usurbil horiek guztiak, egotea seinaleztatuak eta prestatua landutak, Eluiarrekin, aintzindaria den Europa mailako Eluiarrekin, dena bisitatu alizateko. Hori daukagunean inkorporatu egingo dugu. Eta izango gera Euskal Herriko lehenengo herria, olako QR eskaintza bat daukana, ez da? Eta pixkanaka, hori guztiarekin, ez da? Handatza ondarearen mendia, edo dena delakoa, edo hori gehituz eta aziz joango den proiektu bat izango da, eta beti bizirik egongo dena. Ze identidadea hitz egiten dugunean, nik ulertzen dut identidadea bai ala bai bizirik dagoen zerbait bezala. Ez fosil bat bezala. Euskaldunak onelakoak gera, usurbildarrak onelakoak gera. Onelakoak gera orain. Baina, seguru, 650 urtetan jungerala aldatzen. Euskaldunak eta usurbildarrak, ez da? Jungerala gauza batzuk inkorporatzen gure identidadera, gauza batzuk galtzen ere bai, seguru, ez da? Identidadea biziri dagoen zerbait da. Eta hori nahiko genukegu jarraitu dezala bizirik. Eta balio dezala herri honek ere, kasuntan Usurbilek, guk, eta garai honetan dena hain zalantzazkoa eta dena hain kolokan ikusten dugun garai honetan, nun personen zirkulazio librea, justizia soziala, aldaketa klimatikoa, gutxiengoen eskubideak, hain gai zentralak bihurtzen ari diren garai historiko hontan, Usurbil pixka eta aurreti doan herria da. Eta balio dezala, jende gehiago bide hortara erakartzeko bere eskaintzaren bidez. Ikusi dezatela herri bat, bide hortati doana, ez da? Eskerrik asko.
que ven ahí.